Oain, Itziarrek eta Bilo kantatuko duen bertso sorta hau, Andoni Egainak jarri zuen, Andoni Egaina Makazagak, sortan bertan jartzen bezala. 1987ko Euskal Jaitako, egun gutxi zian Galesko Diana hiltzala, eta Zarautzen ere uholdiak tarteko azken portuko subterraneo hartan zerbait gertatua zan, eta haren berri izan zenutenak sorta entzun orduko ulertuko ezuen, zeri buruz aigean. Diana printzesa bat zen, zenbaitentzako eztia, urrearen salneurrian, zegonaren argazkia, azken kotxe viajea, irten zaio galestia, akabo hain begirada, goxo baina istripu kontuan, batek dakarki bestia, Pariskoan antzekoa, Zarauzko argizpia, haserretu egin zaigu, Windsortarren dinastia, Don Ramonek kendu die, Zarautzek beti izan du urarekin harremana, ezin bailiteke ahaztu erdi herri bera dana. Joandako astelenean uraren joana, pentsatu zuen, ez zitekela arriska, baina ausartago batzuk azaltzen dira aldizka. Don Ramon pasatzen hasi, hango oihu eta driska, ikara jan omen zion, zerukan kolore pixka. Ulertzekoa ez alda, era hortago irrista, ez da mutil gaztea da, bajatua dauka bista, ustekabean putzutan, herri bareraino txista, holaxe bataiatu zen, San Juan Evangelista. Tunelpean pasa zuen,
seseta, hau ez da itxasorria. Pentsatu balu mesede, pausoa ematerako, ia isuri genuen, makina bat negar malko, behar denean laguntza, ongi etortzen delako, atera zuten guztiei, eskerrak eman beharko. Atzeko artetik ezin, atzeko artetik bapo, gure jainkoak bi apaiz, zeuzkan bere aukerako. Don Ramon iarralegu, ez da bere kalterako, azken portuko Iñaki, ez zen bela aterako. Ez da txikiak ezkatu, den herritar kopurua, zorionez soilik gendu, momentuko apurua, larri xamarri bilira, Zarauzko elizburua, orain azaldu behar den, bertso hauen helburua, sortaren prezio gixan, ipini den gudurua, apaizantzak izango da, gupildutako dirua, jainkoaren esku daude, infernua eta zerua, baina arkeztu ordaintzen, kotxearen segurua. Sortaren prezio gixan, ipini den gudurua, apaizantzak izango da, gupildutako dirua, jainkoaren esku daude, infernua eta zerua, baina arkeztu ordaintzen, kotxearen segurua. Bueno, sarreren egin behar bestela igual, gitxo luzatuko gauza eta... Bueno, oaine kantako deun bertso hau, bilintxek idatzetakoa, bilintxen komeri batzu dira, komeriak edo, bueno, amodillo eta batez ere desamodillo kontuak. Gustatu zaio, neska bat, eta, bueno, hasi da piropuak igazten, dango zeruak eta ingeruak eta petxuak eta holoko gauzak, baina apenas nahizun erantzuni jasozun eta taktika horren nubait ez zion balio. Beraz, Kontxesi izeneko neska bati jarritako bertsoak bilintxek. Xalu zalintzak hor... Diskursua. Zeto nugu. Kantatutzera indarra handiko desio batek narama, Kontxesi zuri nahi dizut eman merezia dezun fama. Gure probintzi Gipuzkoan igualik gabeko dama, berinkatu izan derila zu egin zinduen ama. Zedorrek uste zen
eutxit dira, gerrilan berriz eman litzazke kanabazintak bigira. Handik urrena ipini nizun erreparua betxura, orduan bai eman nizula aingeru baten itxura. Zainkuak berak ditu izan balit, milionerila zerura, zure ondotik ara joan biarrak emango ziren tristura. Ondore jarri nintzan denboraz begiratu bazlepora, bilotzak salto egiten ziran irten nahian kanpora. Irten ta zuzen badaki zierto, joangozan zure kolkora, ni jakitera naizen ubela utziko nion gustora. Atentzioa begietara paratu nizun segiran, ez dakit zierto begia gero eguzki berri biziran. Ondo ikusi enizkitzun da nola esango dezertiran, begiratu zen nizun guztian bizak edutzen zeniran. Ile beltze dertiz izarila oparo dezur buruan, konparatzeko balio duen sedarik ez da munduan. Prentzak eginik zenekan dana, erregin baten moduan, diamantezko koro eder bat falta zitzaizun orduan. Ontxo politiak gerrilla mia, grazilla mila betxuan, lepo biribil dirudilena egin berrilla tornuan. Paregabeko begi erriak ile ederra buruan, zu baino aingeru politagorik ez da izango zeruan. Begiariko naiz jaunari eskaka ondo izan zaitezela, ezazula usten ere bizian zutzazaztuko naizela. Eskuminak maiz digal nazkitzu, orain ardian bezala, hainbeste egin bihar dirazu pena zilko naiz bestela. Eskuminak maiz digal nazkitzu, orain ardian bezala, hainbeste egin bihar dirazu pena zilko naiz bestela. Bueno, guk kantatuko den sorta Jon Baitor Sarasua nahiak fauna txiki bat bertso berritan diskotik hartutakoa da, eta azkenean sorta hontan mendi altuak, garai batean mendi altuak itia egin zitzaion garrantzian inguruko kritika bada. Gogoan daukatez du aspaldi, hartz bihurrion linura, izer diotzez hurbiltzen ginen,
baino zailago badela eta ez dela, dirua omen daukatelako euren abalitz bezala, euren abalitz bezala. Sueren bihurtzen txikitasuna agian zaie mingarri, ta sentsazio nor gehiagokak ditu onaino ekarri. Gure mendira etorri dira auskalo zeren egarri, misterioa kendu diote eta ikurriña jarri. Noizbait mendia gurtu genuen, ez jakinon lotxagarri, ez jakinon lotxagarri. Bueno, klasiko ugari kantatzen dugu, baina gure artean klasiko bat baldin bada da Puntu Erantzunena. Eta aurten ekarri duen Puntu Erantzun kolekzioa 2005 urteko txapelketako musika dira. Eta lehenengoa Ekaitz Goikotxe jarretako dira. Onda horrena ensaiatuko dugu estribilua. Hau da bildu ditugun puntu erantzunak, agian horrenak ez, baina horrentsunak. Egunero lanera diruaren truke, Horrela pasa ditut makina bat urte, 11 kezka eta 11 burute, aldedan arte behintzat jarraitu nahi nuke. dirua gorrotota aldiz dirua nahi. Gabe bizitzeko gunola ez geran gai, aldi berean dugu lagun eta etxai, nik behar dut bai baina zer horrek ere bai. Aberatxizatea ote helburua, Bakoitzak izango du bere aburua, alare banatuko bagenu dirua, berdinagoa izango litzake mundua. Pobre jaiotzen dena pobrea betiko, Patuak ez omen du pobrerik begiko, batzuk zutik besteak beti belauniko, bekoak aldiz ez du hain errez etxiko. pentsiorik denontzat izango ote da. Posible ez dut ikusten olako aukera, bizi gara bankuen modu talegera, dugunarekin egin beharko aurrera. Erretiroa duzu oraindik
aparte. Bizi nahi dudalako nik gogor jotaken, barruan hainbat grina gogo eta arte, nien naiz isilduko ura heldu arte. Bigarren bertsoan Bernardo bat azaltzen du, Bernardo Gaijartzaria zen. Gogoan aldaukazu lehenengo musua. Aspaldian zen eta ze konpromisua, eta edukiarren memori lausua, ura izan zen gauza ederta goxua. Ahaztuta alduzu lehen kalabaza. Zarautzen zen tokia eta musika plaza, neska bati eskatu eta neskak pasa, ura azten Bernardo ez dago erraza. Bueno, azkenengo sorta prestatu duguna da, Xabadorrek egin dago sorta bat, Ama Euskal Herri izena du, eta, bueno, segituan kontuatuko zate, euskera inguru zaidala. Suposatzea gudanok seme alaba gehala, euskera ama dala, eta euskera albo batean nola utzi deun esplikatzeu neurri batian, eta euskera nola sentitzean, ez da? Euskal Herri jabea. Ama bakarra dala entzun izan dut, ala sinistet, eta Xabadorrek bai, gustatzen zaizu. Doinua, bertso doinu bat hartu berrian, Anje Dubaldek eta Michel Dugok moldatutako doinua behartu du. Abesti badaka, bere garaian errobitaldian indakoa eta hoxe behartu du. Delikatua baitut egungo zuietan, hasientzin egin dut zonbait gogoetan, gure arteko asko elentzunetan, euskalduna gertzea ez baita jostetan. Badakit asko zeren nukela hobea, ne hori ezagertuen edolorea, olaren mintzoa eduki gordea, badakit hori baina ezin dut ordea. Ama Euskal Herriaz naiz nahi abetua, ustera doalakoz betikoz mundua, bere seme alabez abandonatua, nor barkade
dezake gure bekatua. Esatu zitzauzu ezpata zorrotzan, zure etxe nagusi hartzean arrotzan. Horaren ez zizaizun gelditu bihotzan, etxekoen eskutik duzu eriotzan. Zure lekua hartu duen andereak, gurekin behar ditu pairatu bereak. Amaizunaren dako ez daizke hobeak, ama ukatu duten aurdoak abeak. Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua, ustera doalakoz betikoz mundua. Bere seme alabez abandonatua, nor barka dezake gure bekatua. Baditaike seme hor noiz baitoroitzea, amazuranik izan dugula sortzea. Gu aurre bilaturik zure ostea, jasan behar dugu gaztigu torpea. Hilo bihuntan noiz bait norbait balabila, zure izaitearen errestoen bila. Lurbetik entzunen dute jadar bipila, hemen da ama bat bere aurrekila. Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua, ustera doalakoz betikoz mundua. Bere seme alabez abandonatua, nor barka dezake gure bekatua. Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua, ustera doalakoz betikoz mundua. Bere seme alabez abandonatua, nor barka dezake gure bekatua. Bueno, sortak bukatu ditugu, baina aurten bertso hastian barruan hilabete bat lehenago edo jarri dugu martxan olako proba txiki bat. Tabernetan eta San Pelaiotan txonetan jarri genituen pote batzuk, etxetxo moko batzuk, jendiak bertsoa idatzi eta han sartzeko, ez? Eta horri izena jarri nion isiliko nahi. Isiliko nahi, alegia kuadrilla guztietan dago baten bat bertxotan hasteana, eta igual, ez zailo hain ondortetzen, da inguruko egion isili motelo, neskai, odonalako eta orduan animatu nahi izan gendun jende guzti hori zergatik ez, idatzi bertso bat eta etxetxo hortan sartzea. Eta gaia hoxo esan, hori izan baino gobe isilik. Harrigarria da Euskal Herrian zehituta dauden mostada horretan etxetxoak ikustea, ze guk bertsuak eskatzen ditun da jendeat irua sartu dugu. Harrigarria da, ez dugu asko bildu, baina irua sartu dugu, kuriosua da. Dana da, lehenengo urte izateko, partaidetza ez da laikerari izan, baina bai, polita izan da. Espero dugu hurrengo urtean jendeak honen bere eukita gehiago animatuko otean, jo? Eta kontua da, hiru sari dazkaula.
hiru afari, bientzako afariak edo bazkariak izango liakenak. Lehenengo sari bat eta bi aipamen berezi. Eta hasiko gara aipamenakin. Eta, bueno, ikusi dut hemen daula eta etorri Aila Fabrez honea Beñat, Ilbi bere Moskorrean firmatu zunak, bea da akizin dan. Boa ez, bertso bat baino gehiago idatzi zituen. Entzun espero, baina kopla batekin irabazi du aipamen berezi. Kopla motza da, noski, kopla da. Kuriosua da, bea kantatu bezala, eta eskerrik asko. Goizeko lauretan, sanbeletan idatzitako izan zen. Ikusita iruditzen zait, epaimaikoak erabaki jartzen ere, hornu beti horiko zera. Hori esan gabe gelditu banitzago beto egon. Ze eskuzabala zaren, besamotza izan arren. Ui, ama, hause esan aurretik, isilik egon behar nuen. Bueno, aurren urteako bat duzue, saiatu. Beñatek txikipoliten bientzako bazkaioa falla irabazi du. Bigarrengo aipamen berezia, Aiert Goia, bakiten mendola eta saldo Aila Fabrez. Honek zerbait guztiexio idatzi du eta sakonago ere esalek idatzi dula. Baina honena, bapeak kantatzea eta zuek aitu eta juzgatu. Granadako alkatiak egin ditu bitz, Peperen beste perla, enegarren aldiz, neskako bedaudela jantziekin murritz, ta mutilak arropa gehiagokin berriz. Hobe izango luke, isildu izan balitz. Hobe izango luke, isildu izan balitz. Apaier! Hemen eskerrik asko parte hartzeatik eta bigarrengo aipamen berezia Aiertek Euskaldunak eman digun txartela irabazi du, bazkaldu da faltzeko, bi lagunentzako. Eta sari nagusia, esan behar da, ez zala goizuko lautan idatzitako bertso bat, hau ordena horrez pasata, papela txukun sartu eskertzea hoire, ez da dana goizuko lautan inber. Torri Aila Fabrez Ignacio Uria. Ignacio Uriak abanera batean idatzi dugu, ez dakit, asmatu indun edo benetan gertatzen zaion kuadrilla, baina bueno, zuek aitu eta juzgatu zazue. Azken urtetan zarriro entzun dut zuen gandikan, ni bertzotan hasiala izeka egin nahidikan, hortarako hobezendun egotea isilikan, geroztikan lotxaturik ez dut esaten txintikan, baina bertzo hau egin dut
Idatzizko bidetikan, irakurrita ondoren, ekin oiko kritikan, ta gero kiribildurik, sartu ipurtzulotikan, Salvadorrek legez maite, zaituztet nik oraindik. Inazioen eskerrik asko parte hartzatik, eta inazioentako saritea egokita harnak eman digu, bertso eguna larun batian deu, bere zeharra izango litzake gurekin tortzia, beha eta beste lagun bat, baina aukera beste egun baten juteko ere, eta gainontzekoa bakizu egurren urtean berri zingo deu, eta saiatu. Bueno, eta urterokoa kantatu gabe ezin aldingo dugu. Eskerrik asko etorri izanagatik. Gogoratu, Felixio lehen esan duen bezala, bihar frontoitxikin, bertso pelota dugu, gero bertsolari gaztien saio hementxe bertan, eguaditxarrengo alu hemen barruan, Berrura plazan, eta larun batian 11:00-ako txepelketa tabernan taberna, Bargurian finala ondila eta giroa eharra, iritu zait. Ostu. Barguria, barkatu, egokin. Bueno, zuzeneko gauzak. Eta beste gabe, eskerrik asko etortzeagatik, eta urteroko abestiakin bukatuko dugu, para bertso bapatekoekin, eta ondo izan. Bertso zaharrak eta berriak, historiaren pasarte, onak ta txarrak danak ama Euskal Herriaren parte. Bertso aste hau luza liteke, nahi bada igandera arte. Ta zuek ere etorri lasai gonbidatuak zerate. Ta zuek ere etorri lasai gonbidatuak zerate. Guretzat berdira, astea eta naia, dana bihurtzen dugu entzoteko gaia. Giro ederra ta patxarana, kafea eta papera, denak elkartu ta porru salda, eder bat zaigu atera. Gaurtik aurrera nahi badezue, badaukazue aukera. Bihar ta etzi gehiago dago, zatoz gurekin batera. Bihar ta etzi gehiago dago, zatoz gurekin batera.